Elisabeti bere aurkezpenarekin hasteko. So, Elisabeth, you can start when you want. You see what happened now while we were speaking. I lost all the settings. So I understand that I'm with you, but I can't see anything. And I have this Zoom saying launch meeting, but you know, I should already be in the meeting, so I shouldn't press that. I don't know what to do right now. I don't know what to do. Maybe you can click on launch. Or... I can do that, but that will not. This, yeah, okay, open. And yes, now I can see you again. Okay. So I press join meeting maybe, or signing. No, I just take it away. Now, I'm with you now. Okay. Do you want to put my text on? Yeah, I can share the presentation you sent. Yes. Okay. Okay. So I'm going to speak about, and I'm very sorry for my voice, but I've caught a cold. So I'm going to speak about the Åland Islands. Katarro bat harrapatu dut eta ez dut ahotsa oso garbi, dio Elisabethek. Duarteen kasua oso kasu berezia da, goazen horrengo gardenkira, hortxe bai. Labur kontatuko dizuet testu ingururako datu batzuk guztira, 6.564 uharte daude, bakoitza bere izenakin, guztira 30.000 bezala inguru, genituen 2022an. Hemen ikus dezakezuen bezala, 38% Holandetik kanpo jaiotako dira, 9% herrialde Eskandinaviarretik kanpotakoak, eta 14% ama hizkuntza suediera ez den beste hizkuntza da. Urrengo gardenkia, mesedez? Pasatuko duzu, mesedez? Ados. Eta hemen ikus dezakezuen non kokatzen den. Suedia eta Finlandiaren artean daude Åland uharteak. Suediatik gertuago gaude eta artxipelago guztiaren parteetako bat Finlandiarekin partekatzen dugu, hortartekatuta dago, eta galdetzen du ea itzulpena dagoen, baietz norbaitek esaten badio. Am I just going to continue and speak? Galdetzen du ea jarrai dezakeen, edo galdetzen ari da ea etenaldiak egin bar dituen, edo jarraitu dezake, bai, aldi berekoa da eta. Should I continue? Jarraituko dut? I can't hear you. Yeah, you can continue. Okay. Bai, jarraitzeko esaten dio. Ados, urrengo gardenkiare jarriko bai da zuen mesedez? Ados. Åland uharteak eta Finlandia Suediaren parte izan ziren 1809 arte. Finlandia eta Åland uharteak Errusiaren esku geratu ziren arte, gerra zela medio. Eta horrela gotorlekuak sortzen hasi ziren oso gune estrategikoa zirelako uharteak. Eta gotorleku erraldoi bat eraiki zen, etzen guztiz amaitu lehenengo Krimeako gerra gertatu zenean, Errusiak mende hartu zituenean eta borrokatu egin zuenean Frantziako eta Britania handiko tropekin, bertan kokatu ziren, baina azkenean Pariseteko itunaren bitartez, lortu zen amaiera jartzea gerra hori eta erabaki zen itun horren harira uharteak desmilitarizatu egin behar zirela. Eta
egin ziren akordioen artean, gotorlekua suntsizea, zegoen beraz, hau bada irudikapen bat, ez da, nola imaginatzen dugu dinamitarekin suntsitu zuten, 1856an. Hurrengo gardenkia, mesedez? Hemen ikus ditzakezue, gerakin horiek, hormen zati batzuk, esan bezala, itunaren bitartez, Versailles sinatutako itunaren bitartez, eraistea adostu zelako. Eta zortasun bat zen Holandekoa, eta adostu zen desmilitarizatzea, agintean nor zegoen alde batera utzita, berdin zion errusiarrak ziren, edo beste edonor ote zegoen agintean. Bazen gune desmilitarizatu bat. Eta neutrala izango zela ere erabaki zen geroago egin ziren itunekin. Eta oso garrantzitsua da, Naton adibidez oso esanguratsua da, ezaugarri hau, baina gaur dagokigun gaia ez da, gero nahi baduzu sakondu dezakegu horretan. Goazen hurrengo gardenkira. Now, in 1917, in the spring, 1917ko udaberrian, Errusiako iraultza gertatu zenean, Finlandiak erabaki zuen independentziaren adierazpena egingo zuela 1917ko abenduaren 6an. Eta jada ordurako bazeuden lehenengo eztabaidak etorkizuneko formari buruz. Landen ez zekiten, Finlandiaren parte izango ziren, Errusiaren parte izango ziren, Suediaren parte izango ziren, zer hizkuntza erabiliko zuten, jakingo duzuen ezagian, bertako biztanle gehiena batez ere suediera hitz egiten dute, eta horregatik beraien proposamena izan zen berriro Suediarekin bat egitea. Hori izan zen helarazi zuten eskaera. Independentzia baino lehen hasi ziren mugimendu horiek, eta hala eskaera izan zen Suediarekin bat egitea. Etzen egin benetako erreferendum bat. Egin zena izan zen eskaera bat, eskaera formal bat. Eta Suediak Aland Uharteen auzia 1919ko bake akordioetara eraman zuen Parisera, Lehen Mundu Gerra osteko biltzar horietara. George Clemenceau, garai hartan Frantziako presidentea zenak, adierazi zuen ez zela guztiz zehatza Suediaren eskaeraren zehaztasuna, baina gertatu zena izan zen Helsinkin, beldurra piztu zitzaiela, eta Finlandiarrek erabaki zutela Suediarekin bat egiteko aukeraren aurren autonomia eskaintzea Aland Uharteei. Eta hori izan zen, berez alandarrek nahi ez zuten zerbait, bereien nahia ez zelako independentea izatea, baizik eta Suediarekin berriro bat egitea. Eta erabaki zuten, auzia ebazten ez zutelako, Pariseko biltzarra etzela gunea zerbait erabakitzeko horren inguruan, eta horrela nazioen elkarteari eskatu zitzaion parte hartzitzan, 1920an. Argazki hau, edo irudi hau, fantasia bat da, ez da benetako gertakizunaren argazki bat, eta ez dut denborarik xehetasun guztietan sartzeko, nahiko nuken guztietan, baina imaginatu dezakegu, ez, bilera horrek zer nolako itxura hartu zuen. Goazen hurrengo gardenkira? Rusia eta Sovietar Batasuna ez zeuden parte hartzen konferentzia hartan, eta bertan zeuden hainbat gai mahai gainean, beste Aland Uharteetakoa. Eta egin zuten lehenengo adierazpenetan zera jaso zuten Aland Uharteen subiranotasuna Finlandiarena zela onartzen zutela, hori jendearen borondatearen aurka. Zijoan baita ere, adierazi zuten bermatu behar zela dena den Suediera babestuko zela ikastetxeetan eta abarretan. Eta baita ere, kontseiluak eskatu zuen bermek aukera izango zituztela bere helburua lortzeko baldin eta Finlandiako ordezkariek eta Suediako ordezkariek
eztabaidatzen eta adosten bazituzten adostu beharreko osagaiak eta beharrezkoa balitz Nazioen Elkarteko Kontseiluak lagunduko ziela. 3 egun izan zituzten adosteko ea Nazioen Elkarteak egindako proposamen hau onartzen zuten ala ez. Hurrengo gardenkia. Beraz, Based on the language. Alan Duarteen autonomia hizkuntzan oinarritzen da. Beraiek herrialde baten parte izate askatu zuten, ez ziren haren parte izan eta beraien hizkuntza nagusi ezen beste herrialde bateko parte dira. Berez ez da gutxiengo linguistiko bat Alan Uharteetan. Eta gertatzen dena da hemen eta Finlandian eta Suedian hitz egiten dela ez gutxiengo ez edo jende edo herritartasunez baizik eta hizkuntzez. Hizkuntza da, gai linguistikoa da erabakigarria dena. Eta kasu honetan gertatu zena zen, Finlandia konbentzitu zutela herrialde elebidun izateko, eta horrela erakusteko mundu osoari bazirela herrialde oso zibilizatua eta erakutsiko zutela gai zirela Alan Duartetako gutxiengo suediar hiztun hori guztiz integratzeko edo hari lekua emateko eta bermatu egingo zen suediera eta kultura. Eta behin eta berriz alandearrek aipamen batzuk edo baieztapen batzuk errepikatzen dituzte. Eta behin eta berriz aipatzen zen ahalik eta autonomia handiena bermatuko zela, baina estatu independente bihurtu gabe etzelako beraien nahia. Beraz, suediera da Alan Uharteen hizkuntza bakarra. Finlandiak ez bezala hizkuntza ofizial bakarra dago Uharteetan. Eta Genevan adostu zen suediera izango zela ikastetxeetan irakasteko erabiliko zen hizkuntza. Baldin eta publikoak baldin baziren edo eskualdearen finantzaketa jasotzen bazuten. Hau ez da gertatzen Finlandiako ikastetxeetan, soilik Alan Uharteetan. Aukera legoke Finlandiera irakasteko ikastetxe pribatu baten, baina ez dago ikastetxe pribaturik. Errealitatea da Alan Uharteetan soilik suedieraz irakasten duten ikastetxeak ditugula. Finlandiera berez eskaintzen da bigarren hezkuntza bezala eta baita ere ingelesa. Baita ere eskaintzen da atzerriko hizkuntza bezala. Eta askotan esaten da pribilegioak daudela, baina ez da guztiz pribilegio bat, ulertu daiteke konpentsazio gisa, ez delako pribilegio bat, gutxiengo baten parte izatea, eta esango nuke pribilegioa dela gehiengoaren hizkuntza izatea, ez da, gehiengo horren parte izatea. Eta hemen oso garrantzitsua zen asimiliorik ez gertatzea. Oso argi zuten alandarrek ez zutela horrelakorik onartuko. Eta baita ere, ez zutela nahi integrazio bat, integrazio horrek esan nahi bazuen beraien kultura, beraien hizkuntza alde batera uztea. Eta oso garrantzitsua izan zen ere, Irlen desmilitarizazioa eta neutralizazioa. Neutralizazioa 1981 adostu zen, Errusia erabaki horren kanpo zegoen, Sobiet Batasuna erabaki horren kanpo zegoen, ez zuen onartu neutraltasun hori, neutralizazio hori, eta kasu honetan neutralizazioak esan nahi du nazioarteko legearen arabera herrialde guztiek adostu dutela ez dela gertatu behar inolako elkarrera egin militarrik gerrarik gertatuko balitz ere Alan Uharteetan. Eta hori hala da oso gune estrategiko garrantzitsua direlako. Estokolmo, San Petersburgo kontrolatu daitezkelako Alan Uharteetatik. Oso kokagune estrategikoan daudelako. Eta neutraltasun hori hala izan behar da, agintean esan bezala, agintean egonda suediarrak, errusiarrak, eta helburua neutralizazioa da arriskuak murriztea. Beraz, oso garrantzitsua izan zen erabaki hau desmilitarizatzea eta neutralizazioa.
Desmilitarizatzearen helburua bada neutralizazioarekin oso lotuta dagoen zerbait, ezin duzu defendatu desmilitarizatuta dagoen zerbait, ezta? Eta gaur egun NATOren sorreratik ez da herrialde neutrala edo alandu arteak ez dira leku neutrala, baizik eta neutralizatua badira ñabardura linguistiko txikiak, ez gara sartuko terminologia kontuetan, baina inork zalantzari badu, galdetu lasai, eta azalduko dizuet. Gure zigilu propioa dituzu, hor ikus dezakezu bezala, hurrengo gardenkia. It was decided in Geneva that there should be Genevan adostu zen murrizketak jarriko zirela lurra erosteko orduan. Hau da, ez zela egongo lurren salerosketa handiegirik, horrek eraginak izan zitzakelako uharteetan. Murrizketak edo mugak daude negozioak martxan jartzeko, baita ere hauteskundeetan parte hartzeko eskubidea izateko baldintza batzuk bete behar dira, eta baita ere ezarri zen ez zutela parte hartuko Finlandiako armadaren soldaduzkan. Eta azalpen ofiziala izan zen hizkuntzarengatik izango zela, baina badago ere beste azalpen bat, eta bada ez duzula nahi zure soldaduen artean edukitzea beste herrialde baten parte izatea eskatu duen inor, ezta? Hori dago, erabaki horren muina, naiz eta esan zen, hizkuntza kontuak zirela eta. Eta geroago sortu zen bizileku eskubidea deritzon zerbait, ez da herritartasunaren parekoa. Ematen dizuna da, eskubide batzuk bertan bizitzeko, eta orduan aukera izango duzu, negozio bat hasteko, edo lursailen bat erosteko, baina herritartasunik gabe ezingo duzu bozkatu parlamentuko hauteskundeetan. Baina bizileku eskubidearekin beste eskubide guztiak izango dituzu. Eta bizileku eskubidea lortzeko bertan 5 urtez egon behar izan zara, Finlandiako herritartasuna izan behar duzu eta Suediera hitz egin behar duzu. Eta hau ez da alandu arteetan ezarri nahi duten muga zurrun bat esan dezagun, alandu arteetan berez jarrera irekia dago, baina Finlandiatik zurrunagoak dira bizileku baimenak eta eskubideak emateari dagokionez. Europar Batasunean sartzari dagokionez, Olandu arteek aukera zuten sartzeko ala kanpoan geratzeko, baina erabaki zuten Europar Batasunean sartzea, eta erabaki zuten 1921 Nazioen Elkartean sortutako hainbat herrialdeen adostasuen horien harira, eta ezartzen ziren akordioen harira, bat zetozela Europar Batasunaren espiritu horrekin. Hurrengo gardenkia, mesedez. Yeah, this is about the European Union. Europar Batasunari buruz ere hemen lehen azaldu dudana, ez da aukera izan zutela Europar Batasunean ez sartzeko. Eta gaur ez dut hitz egingo Europar Batasunari buruz, hemen ikus ditzakezue Alandu Arteetako parlamentuaren argazki batzuk, argazki bat ikus dezakezue. Eta esan bezala, Alandu Arteen auzia beti egonda hizkuntzarekin oso lotuta jada esan dudan bezala. Eta gertatu zena, Europar Batasuna sortu zenean eta herrialdeak bat egiten hasi zirenean, Alan uharteek hizkuntza babesteko eskubide hori izateaz gain, edo zeregin hori izateaz gain, bazutela zerresan bat Europar Batasunen sartzari zegokionez, eta kasu honetan erabaki zena zen autonomia linguistiko hori harago eramatea eta herritarren biziraupen hobe bat bultzatzeko bat egitea Europar Batasunarekin. Eta zerrei dagokienez gu Finlandiaren parean gaude, egoera berberean,
bagaude mugen barruan, aduanetan eta barretan, eta gure kasuan gertatzen dena da, adibidez, itxasontzietan duty free edo zergarik gabeko salerosketa hori lor dezakegula, edo mantendu dezakegula. Garrantzitsua da hori, bereziki garrantzitsua uharteen kasuan. Hurrengo gardenkia, mesedez? Eta pixka bat sakondu nahiko nuke orain hizkuntzaren auzian. Lehen aipatu dut konpentsazio bat izan zela. Alan uharteek ez zuten, finlandiarrek zuten hizkuntza berbera, gehienek ez behintzat, eta hala, suediera hitz egiten duten finlandiarrak ere badaude, eta eragin handiko jendea zen. Eta beraientzat oso esanguratsua zen Alan uhartea Finlandiaren parte izatea. Eragin handia zuten jende askok. Eta askok pentsatzen duten nola onartu zuen Nazioen Elkarteak horrelako zerbait jendearen borondatearen aurka baldin bazijoan. Nik esango nuke Finlandiak berez borrokatua zuela, Errusiarren aurkako oso borroka gogor bat, eta bazela gai oso sentikor bat beraientzat. Eta suediera hitz egiten zuten finlandiarrentzat bazela oso gai kutxuna esan dezakegu. Eta horrek eragina izan zuen erabaki horretan. Erabakia Genevan hartu zen, eta Suedia formalki eta legalki ez da berme emaile bat, eta hor lege auziak sartzen dira tartean, baina gaur ez gara horretan sartuko gehiegi. Baina askotan Suediari ere galdetzen diote eta esaten diote legez loteslea alda erabaki hau zuretzat esaten dute. Ez da loteslea guretzat etzelako inoiz argitaratu aldizkari ofizialean, bai? Nazioen Elkarte zuten aldizkari horretan, La Gazette horretan. Eta askotan esaten dute, ez dugu kasua galdu, baizik eta loteslea ez dela legalki, baizik eta moralki eta politikoki loteslea dela. Eta badago ere beste erantzun posible bat, honi erazten diotena eta dela, baina Finlandia ez dabil ere gauzak hain gaizki esaten, ez da? Eta Suedia zentzu horretan, bada auzoko herrialde bat ez dena sartzen horrelako auzi politikoetan. Eta batzuetan galdetzen da, independentzia eskatuko balutea landu arteetan, suediarrek babestuko lukete hori? Esango nuke ezetz, Suediak ez lukela horrelakorik babestuko. Eta Suedia zentzu horretan bada, oso antzekoa den auzoko estatu hori. Eta jakingo duzuenez ere, herrialde nordikoetan badaukagu gure antolakuntza propioa, oso herrialde batua gara eta baditugu akordio batzuk. Eta gaur egun dena Europar Batasunaren barruan sartu da, noski eta edatu egin dira, ez da, partekatzen ditugun eskubide horiek, baina adibidez, aukerak zituzen Alan uhartetako biztanleek Suedian ikasteko, suediera 10 hizkuntza zuten gainera, eta aukera hori zuten. Telebista ikusten dugu suedieraz, irratia, suedieraz entzuten dugu, egunkariak, eta abar ere, suediakoak izaten dira erakurtzen ditugunak ere, oso maiz. Horrez gain, aukera izan dugu jasotzeko Suediak egin dituzen emisioak itsasoan ere, ezta? Holandar guztientzat iritsi izan dira
emisio horiek. Baita ere, aukera dugu osasun arreta jasotzeko, arreta soziala, hori guztia eskaintzen zaigu guri ere alandar gisa, Suediara joaten garenean. Badaude ere ikastetxeak, bertara joateko aukera dugu, noski ordaindu behar dugu, baina onartzen gaituzte. Ikastetxe horietan ere hurrengo gardenkia, mesedez? Mugaz gaindiko elkarlana eta lankidetza. Hau oso garrantzitsua da. Hizkuntzari dagokionez, baita ere lankidetza formalaren eta informalaren forma horietan. Eta kasu batzuetan, lankidetza hori oso mugatuta egoten da, oso zedarrituta, ez? Legeak oso zurrunak direlako, eta adibidez, Kosovo eta Serbiaren arteko akordio bati erreparatzen badiogu, eta mugaz lankidetza nola ezartzen den ikusten badugu oso mugatua dela ikus dezakegu. Noski bake akordio baten emaitza delako, ezta? Gure kasuan, lankidetza hori, mugaz gaindiko lankidetza hori, ez dago oso mugatuta esango nuke guztiz kontrakoa dela, oso modu informalean gertatzen dela gainera ere. Samierari buruz, ezakite entzun duzuen zerbait, Samiei buruz eta Samierari buruz. Samia badira herrialde indigenak eta 4 herrialdetan sakabanatuta daude. Finlandian, Norvegian, Suedian eta Errusian ere. Horiek dira Samien lurraldeak eta herritar hauei arreta eskaintzeko orduan ezinbestekoa da mugaz gaindiko lankidetza. Eta arazoak sortzen dira adibidez Errusiako mugak izen direnean, ezta? Oraingoa bezalako egoera batean. Eta hainbat samiera aldaera daude, oso desberdina dira elkarren artean eta askotan esaten da zer da hizkuntza bat eta zer da dialekto bat, ezta? Samiaren kasuan esaten dugu dialekto asko dituela, baina baldin eta definizio horiek ulertzeko modua malguagoa baldin bada, hizkuntza ezberdina direla esan genezake. Kasu honetan, gertatzen dena da, herrialde honek ez duela estatu independente bat, eta horregatik ez dugula hitz egiten hizkuntza batez, ezta? Baizik eta dialektez. Hurrengo gardenkia, mesedez? This is the last one. That was the last one. Okay. So, Hori zen azkeneko ados. Ados, zenbakiak interesatzen zaizkizue. Aland uharteetan, askotan, bertako biztanlengan pentsatzen denean, pentsatzen dugu oso leku isolatua direla, era guztietako propaganda iristen da leku guztietatik, ez? Esanez, zin zarela joan Aland uharteetara, bizitzera, Suediera ez baldin badakizu, eta baina guztiz kontrakoa, oso gizarte irekia gara, oso adeitsua, eta hori hala izan da ere itsasoko herri bat izan garela, ez da? Eta hain zuzen ere, ontzi jabe handienetakoak, Bigarren Mundu Gerraren garaian ere, Aland uharteetakoak ziren. Aland uhartetarrak beti joan dira, beti bidaiatu izan dute itsasoan barrena eta ekarri dute kanpoan ikasitakoa. Eta zentzu horretan, gurean esango nuke hainbat hizkuntza eta hainbat nazio daudela ordezkatuta. Guztira, uste dut, 50 hizkuntza dakizkigula Aland uhartean bizi garenok guztira. Eta zentzu horretan ez da herri itxi bat. Eta esango nuke gure uharteetan dela leku bakarra non biztanleria kopurua gora egiten ari den. Eta
Eta guztira Finlandian suediera hitz egiten duten hiztunak murrizten ari dira, 5% inguru direla esango nuke, eta beherakada bat gertatu da batetik biztan lehen hazkundean aldea gertatzen ari direlako, batetik gizartearen zahartza badu bere eragina, baita ere ezkontza mistoek, baina ez dakit agian interesgarri erudituko zaizue, ea partekatzea lortzen dudan. I wanted to find Ea gauzatxo bat bilatu nahi nuen, about no, that was ea not. aurkitzen dudan, hau ez, hori etzen testua. Because if you wonder what the regulations are, Agian galderak dituzue, arauei eta legei buruz, Finlandian, esan bezala, eskubidea duzu, suediera erabiltzeko, Finlandian, administrazioarekin harremanak dituzunean, ikasketak egiteko, poliziarekin eta barrekin komunikatzeko, baina ezin zara joan suedieraz irakasten duen ikastetxe batera, guztiz finlandiarra den edo finlandiar hiztuna den eremu batean bizi bazara. Banuen hemen testutxo bat, eta testu horretan adierazten dena da gobernuak erabakitzen duela zer estatus linguistiko duen udalerri eta eremu bakoitzak. Eta gaur egungo sailkapena 2013an onetsi zen, eta udalerri bat eremu elebidun izateko ofizialki, orduan beharrezkoa da gutxiengo bat izatea, 8%koa gutxienez, edo 3.000 pertsonakoa gutxienez udalerri horretan ofizialtasun hori lortzeko. Elebiduntasun, ofizialtasun hori lortzeko. 8% edo 3.000 pertsona gutxienez, suedieraz hitz egiten dutenak, orduan Finlandian hala izango da. Eta alderantziz ere horixe aplikatzen da 8% eta 3.000 elebidun izateko. Eta udalerri bat edo eremu bat elebidun baldin bada, estatus hori galduko luke gutxiengoa 6% baino txikiago baldin bada edo 3.000tik beherakoa baldin bada biztanle kopurua. Bai, beraz bihurtzeko elebidun 8% eta elebidun izatari uzteko 6% baino gutxiago. Eta horrez gain, udalerri batek adierazi dezake elebiduna dela, naiz eta gutxieneko hori ez bete. 2016tik aurrera jada ez dago Finlandian, soilik suediera hitz egiten duen udalerririk. Denak ofizialki elebidunak dira. Eta hori aipatu nahi nuen. 2016tik denak elebidunak direla Finlandian. Eta badakit hitz egiteko denbora gehiago dudala, galderetara pasa aurretik, baina momentuz hemen utziko nuke, galderak entzun nahiko nituzkeelako, eta horrela jakingo duelako zertan nahi duzuen sakontzea. Mila esker, Elisabeth,
aspaldiko partez berriro topatzen gara. Plazer bada zu berriro entzutean beste denbora ondoren. Espero dut ongi egotea. Eta mila esker benetan egin dezun aurkezpenaren gatik nik uste badaudela kontu oso interesgarriak direnak guretzako. Eta, nik orain irikiko nuke txanda jendeak galderak egiteko. Mirenak zerbait balin badauka argitzeko, edo bestela zuek ere bai, zerbait balin badezue galdetzeko eta argitzeko, nik badaukat galdera baten bat, baina zuen esku utziko nuke lehenbizi, galderarik egin balin badezue, hain ekarpen interesgarria egin den Elisabeth Nauklerri. Mila esker. Good to see you. Posten ez ikustea zio, Elisabethek. So will there be a translation or are... Bai, eta galderak ere itzuliko dituzue, galdetzen du? I guess. Bai, ez uste dut dio urkok. Did you put any question? Badago galderarik? No, I opened the floor for questions. Ez egin dudana izan da, jendari aukera eman galderak egin ditzaten. Because there are so many things that I could speak about. Bai, but gauza askori buruz hitz egin nezake, alandu artei buruz, eta badaude hizkuntzarekin lotutako gaiak interesgarriak direnak, eta orain badakizu segurtasunaren auziarekin, NATOarekin, defentsarekin buru belarri gabiltzala, eta baita ere hitz egin nezake egoerari buruz, ez delako batere erraza, eta gero eta dokumentu gehiago jasotzen ari gerako Finlandiatik soilik finlandieraz, arazoak edukitzen ari garelako autonomia legearen arabera onetsita eta aitortuta ditugun eskubide batzuen inguruan, proposamen batzuen inguruan gure iritzia emateko eskubidea dugu autonomia legearen arabera, eta finlandieraz jasotzen ari gara oso denbora laburrarekin erantzuteko, eta horrek zailtasunak ekartzen dizkigu gure iritzia emateko. Eta une honetan, justizia kontseilariak horri heldu dio eta esan du ez dela betetzen ari, autonomia legea ez dela betetzen ari onartutako beste hainbat araubide, baina une honetan gertatzen dena da pixka bat harrigarria dela, ezta? Digitalizazioaren garai honetan hau gertatzen aritzea, ez? Pentsa genezake askoz ere errazagoa izango litzatekeela bi sistema uztartzea eta ikusten ari gara, ez dela hala izaten. Eta kasu batzuetan gertatzen ari zaiguna da, gero eta ohartarazpen gehiago jasotzen ditugula, esanez gure sistema ez dela bateragarria Finlandiaren sistemarekin. Beraz, hor egin dugu eskaera bat, Suediarekin konektatuta egoteko, eta badaude beste zenbait gai interesgarria direnak. Adibidez, gure polizia propioa dugu, eta esango nuke beste herrialde autonometakoenaren oso desberdina dela, Alandeko agintaritzaren mende dago polizia hori, eta gauza asko egiten ari dira, Finlandiarekin akordioa dituzte, baina beste modu batera ari dira. Galdera bat dago, Noski arazoekin, eta da argitzeko ia Åland herritarrek beraz hizkuntza eskubideak Finlandia osoan dituzten. Hori litzateke galdera bat. Eta nik egin nahiko nuke beste bigarren bat, hain zuzen ere zerikusia daukana helbide eskubidearekin, aipatu den helbideratze eskubidearekin. Eta ia helbideratze eskubide horrekin erlazionatuta dago hain zuzen lehen aipatu duen etxe bizitza erosteko eskubidea edo negozio bat erosteko eskubidea eta horrelako kontuak. Hau da, azkenean albidez ia hori dan, helbideratze eskubide hori dan, bermatzen duena gero etxe bat erosializatea, negozio bat iriki izatea, eta bar. Eta horretarako aipatu duen bezala Suedira ezaguna behar ote dan. So is there anything
more you would like me to? Do you have any questions or anything? Beste galderaren bat, baduzu edo beste zerbaiti buruz gehiago hitz egiten nahiko zenukete? Urkon galderi ez aldu uler. Ez du haitu, haitu du. Ezke urko itzalita dakezu, guain. Interpretariak entzuten ditu orain? Ez. Bai, Inglesez- nik entzuten ez, baina uste berak ez duela entzuten, eh? Yes, I can hear you. Yeah, there were two questions, Elisabeth. Bai, bi galdera nituen Elisabeth. Bata lotuta dago, bada txatean egin duten galdera, ea alandarren hizkuntza eskubide osoa dituzten Finlandia osoan, edo soilek alandu arteetan daudenean. Hori zen lehenengo galdera, eta beste galdera, bigarrena, nik nuena, bada bizitzeko eskubidearekin edo bizileko eskubidearekin lotutakoa. Etxe bat erosi nahi baduzu, negozio bat ireki nahi baduzu, zuk eskubide hori izan behar duzu, ez? Bizileku eskubidea. The sentence in the decision in Geneva was the right of domicile. Genevan, ezarri zenean akordioa, ez zen existitzen bizileku eskubide hori. Bestelako muga batzuk zeuden lurra erosteko. Eta, kasu honetan, planteatzen zena zen muga batzuk ezarri behar zirela herritar kopurua oso txikia zelako, oso biztanle gutxi zeudelako, eta mugarik ezartzen ez bazen Finlandiako enpresa buru handiek aukera izango zuten bertan lantegi bat jartzeko, milaka langile eramateko, hauteskundetan bozkatu ahal izango zuten langile horiek, eta orduan guztiz aldatuko zen alandu hartetako egiturak eta guztiet, antolak eta guztiet, eta horregatik erabaki zen muga batzuk ezartzea. Dena den, muga horiekin ere etzen dena oso txukun geratu figura hau sortu zen arte, bizileku eskubidea sortu zen arte. Eta honen arabera, zuk ez baduzu eskubide hau, baduzu aukera etxe bat erosteko edo negozio bat irekitzeko, baina izan dezakezu baimen berezia, badaude baimen bereziak ere, baina ezingo duzu bozkatu. Horretarako behar duzu herritartasuna. Eta adibidez, Estokolmen edo Helsinkin bizi bazara eta zuk uharte bat erosi nahi baduzu zure oporretako etxea bertan jartzeko, ba ez zaizu emango baimen hori. Baina, demagun zure senideekin alandu hartetara joan nahi duzula bizitzera, lan egitera, zure emazteak bertan egiten du lan, zure seme-alabak bertan ikasiko dute, orduan argi dago zuk bertan bizitzeko eta egonkortzeko asmoa duzula, eta orduan bai gerta daitezkela salbuespenak. Adibidez, orduan erosiko duzu etxe bat, jada populatuta dauden eremuetan, ez duzu lortuko etxe bizitza bat, ezakit justu, arrantzarako ezakit zer gune berezi duen, ezakit zer kostaldetan hori nahiko, babestuta dagoelako. Eta helburua kasu honetan bada, abantailak ematea, hain leku gogor batean, bizimodua ateratzeko eskubidea eta nahi duten horiei laguntzea, ez da, nolabaiteko mesede egitea. Beraz, zu alandu arteetan bizi zaitezke suediera hitz egin gabe? Bai, baina suediera hitz egin gabe ez duzu izango bizileko eskubiderik, eta uste dut nahiko egonaldi zaila izango duzula. Eta ez ditut, azkeneko zenbakiak,
Baina Europan adibidez kontseiluan galdetu zidaten, duela urte batzuk, galdetu zidaten having assistance in school for kids who do not speak Swedish. And it turned out that there were assistants for all sorts of difficult languages like Latvian, Lithuanian, etc. But no one had assistance for Finnish children. No one had asked for that. And that is probably because most Finns settling in the Åland Islands, they know this when they come there. So they see to that their kids know Swedish, or they support them at home, or they simply, if the children are grown up, they simply don't bring them to the Åland Islands if they know that they have to go to high school and they don't know Swedish. But, many people moving to the Åland Islands also come from the Swedish speakers in Finland, and then it's of course not a problem. I don't know if there are Finnish assistants in the schools now. To this other question about the rights, that the Åland autonomy is a territorial autonomy. So it means that everyone living in the Åland Islands belong to this to the Ålanders, and they have this form of protection. You can't opt out. You can't say, I'm living in the Åland Islands, but I don't want to belong to the Åland autonomy. I'm not part of the Åland autonomy. That doesn't exist. So people are sometimes asking, what about the Finns in the Åland Islands? Do they have minority protection? No, they don't have, because they belong to the majority of the country. They represent the majority of the country, and they have no minority protection in the Åland Islands. Now, if an Ålander would come to live in in Finland, he would then, if he settles there, he will register as a Swedish speaker, and he will be part of the Swedish-speaking population in Finland and have the same right as the Swedish speakers in Finland. If normally it's someone going to the university or so in Finland, and then he will or she will, of course, go to a Swedish university. Now, if this person would then be going to the court or police or something, he would have the right to, as any Swedish speaker in Finland, to be addressed in Swedish and communicate in Swedish, etc. Thank you. Beste galderarik badaukazue? Well, I have just another one. Yes. I wonder if no one in Finland has challenged this right to domicile in terms of breaking the right to equality among citizens, because in my mind, if we will have something like that in the Basque Country, in Spain they will be rocketing, saying that breaks the equality among citizens on Spain, because that gives a kind of, they will consider privileges, which I really appreciate. I understand they are not, but they will consider them privileges to citizens, and they will consider that this is a breaking of the equality among citizens. Has anyone complained about that in Finland, or has been any time this been considered? Yes, all the time. But, first of all, it is the Åland autonomy is not entrenched in the Constitution of Finland, but in international law. It was a conflict resolution. It was a conflict, and it was against the will of the people. So they got these guarantees and form of compensation. But of course, it has been challenged. And it's all the time the Supreme Court is now finding reasons for stopping different legislation in the Åland Islands, saying that this is against the Constitution of Finland.
Now, I used in the constitution of Finland is just saying that Åland has autonomy as laid down in the Autonomy Act. The Autonomy Act is a Finnish law passed by the Finnish parliament in the same way as the constitution, and also by the Åland parliament with qualified majority. It is not called a constitution, but it is passed in the same way as the constitution. Now, I used to say that the entire autonomy of the Åland Islands is against the constitution. So if you, because everyone should be equal, etc., have the same rights, etc. But the autonomy in itself is an exception, and it was accepted because it was a conflict that was settled by the League of Nations in 1921. And this makes it, of course, different from anything else. And this is why it is difficult to apply it anywhere else. And the reason why they were given such strong protection was also because it was such a tiny group of people. It was only 20,000 people. So I think that, you know, many thought this is wrong. This is wrong that they should belong to Finland, but it was decided that they should belong to Finland, and then they must have this very strong agreement, protection. Now, it was, of course, also challenged when Åland or when Finland joined the European Union. And as I said, the European Union decided to have this special protocol on the Åland Islands, and they had this special reason for giving the exception, namely saying that so many states that were members of the European Union were members of the League of Nations in 1921. So we are bound by that decision in 1921. The reason for the European Union wanting to have this special reason, I think, is that so that no one else could come and say, oh, Åland has this special right, so we have to have it. No, no one else, just the Åland Islands, because of the decision in 1921. But of course, it is challenged all the time, and of course, it's not looked upon from a positive side. And there is also people saying, which I think is right, that the Ålanders have agreed to accept this, the fact that their land is much less worth than it would be if Åland wouldn't have these restrictions. Because if Åland wouldn't have the restrictions, then the land in the Åland Islands would be, the value would be much, much, much higher, like in tourist islands, you know, where the inhabitants could hardly buy a house anymore, because there are, I mean, Stockholm, people from Stockholm and Helsinki would buy the islands. So it's the value of the land is, of course, much lower than it should be if it hadn't been for the restrictions. So this is also something that should be kept in mind. Any more questions? Because we have, I think we have much more time. Didn't we even say 1.5 hours? No, but yeah, all of the Zooms meet are around 1 hour. We are not. Okay. Okay. So then we are sort of down, but I'm happy, you know, to answer more questions. Ez baldin badago beste galderarik, itxi egingo dugu, eta edozer galdera baldin baduzue. Nik igual, Urko. Bai. Nik galdera bat, baina nik inglesez ez diot ingo, da? Zuk itzuluko jozu? Itzultzaileak ingo du. Bale. Horbeak aipau du momentu baten, estaduk erabakitzeula udalerri baten estatus linguistiko edo, eta baldintza arabera 8% edo
zortzitik gora edo 3.000 biztanletik baino gehiago hiztun baldin badazka, udalerri elebidune edo izendatzeula. Ni jakin nahiko nuke izendapen horrek ze suposatzen zehazki udalerri horrentzat, hizkuntza politiki edo hizkuntza eskubidi dagokionez. Any translation? Urko, itzuli jozu. Ez dizu entzuten, jarri behar du interpretean jartu behar du. Ez dauka jarri eta inglesera. It was a question, wasn't it? Yeah, Berriz goiot. Yes, but Elisabeth, can you hear the interpreter? No. You've got a button down, interpretation, and you need to click in English. Let's see now. More apps, reactions, interpretation. Yeah, you need to click there and find English. English. You need to click English. Yes, I've done Yeah. that now. Yeah. I can hear you now. So what Galdera was the question? So what was... Oin bai? Bale. Nik izaten nun, lehen berak momentu baten azaldu du, estaduek zehazteula udal bakoitzen estatus linguistikoen. Eta baldintza batzuk betetze baldin badie, udalerri hori edo, udalerri elebidun bihurtzeala. Eta jakin nahiko nuke, ze suposatzen estatus horrek, alegie, udalerri bat elebidun izitiek, ze suposatzen hizkuntza eskubidiei edo hizkuntza politikei dagokionin. Yeah, now, first of all, this is in Finland. So this is not in the Åland Islands. All municipalities are Swedish speaking here. There are no bilingual. But I just wanted to give you this text that I had found that is what the situation is in Finland. So you don't have the right to go to a Swedish school if you live in a Swedish in a Finnish municipality, but if you live in a bilingual, you do have the right to go to a Swedish school, etc. But and it's the same with social and healthcare. But to go for the police and the court system, for example, you have the right to be addressed in Swedish and have the documentation in Swedish, no matter if you live in a Finnish municipality or not. But there are this special right that the Swedish minority is entitled to is of course not in municipality, in entirely Finnish municipalities. So there are many places in Finland, if you look at it from a historical point of view, many places, you know, where Swedes were living, for example, big industrial towns, etc., in the Finnish Finland, where the kids were sent to schools, to boarding schools somewhere else. But was that an answer to your question? But there are much more details, of course. I haven't explained entirely what it is like in Finland. I have been concentrated on the Åland Islands, but I wanted to give you a picture of what it is like in Finland, because of course the Åland population is very, very, very important to the Swedes in Finland as a support group.
And there's Swedish newspapers in Finland, and TV is broadcasted, TV news, etc., broadcasted in Swedish, etc. Radio, Swedish universities. You can study medicine and you can become a nurse and etc. in Swedish. Of course, all education is not in Swedish, but in many areas. I'm sorry I didn't find out how to listen to the interpretation earlier. Don't worry. Bueno, ez badago beste galderarik, gaurko ondo entzuten da? Bai. Gaurko saioari itxiera emango diogu. Eskerrik asko, Elisabeth, zure aurkezpenagatik. Oso interesgarria izan da, eta espero dut aurrerago ere lankidetzan aritzeko aukera izatea. Eta bueno, gainerakoei gogoraraztea, datorren astean izango dugula azkeneko saioa, Flandriako kasua aztertzeko, Wilfried Van Daele edukiko dugu, eta besterik gabe, gonbidatuta zaudetela bertara ere konektatzeko. Okay, thank you very much for listening to me. I thoroughly enjoy it. I've been so many times to the Basque Country. So I hope to see you there sometime. Thank you. Okay, take care. Bye. Bye.